Kultura antiarrazista. Kultura gara eta kulturak egiten gaitu. Spoiler txiki bat. Frida Kahloren kamiseta soinean eramatea ez da kultura antiarrazista. Kultura giza talde baten ezaugarri diren berezitasun espiritual, material, intelektual eta afektiboak dira. Arteaz gain, bizimodua, oinarrizko eskubideak, balio sistemak, ohitura eta sinesmenak ere biltzen ditu. Kultura balioak sortu, indartu eta eraldatzeko tresna da. Eta hori horrela izan da, zoritxarrez, zail honetan zehar deseraiki ditugun ideia, oker eta estereotipo horiek guztiak indartzen ditun kultura ere egon badago. Eta horregatik da hain garrantzitsua artista eta kolektibo antiarrazistok sortzen duguna ezagutzea. Eta hor, komunikazio antiarrazistak sekulako garrantzia du. Horretarako, hasteko, funtsezkoa da inguruan ditugu sortzaile arrazializatu eta migratuak ezagutzea. Laura Penagos edota Sammu Diaby aktoreak, Jon Ping argazkilari eta artista bizuala, Afrika Biban edota Juliet Alfonso musikariak, Ajala Lanezia edota Beto Snai rapeatzaileak, Carlos Undumandum diseinatzaile grafikoa, Quindy Akeyu dantzari eta koreografoa, edota Tzfarra Mohamed Baslim oeta. Euskal Herrian 11 sortzaile ditugu. Zure referentzia kultural guztiak sortzaile zuriz osatuta daude? Emaiozu bueltatze bat. Izan ere, zeren isla da hori. Hala ere, sortzaileak eta haien lana ezagutzea ez da kultura antiarrazista. Eta esan gabe doa, sortzaile edo referente ez zuria egun jakinetan bakarrik onbidatzea ez dela nahikoa. Bai, martxoaren 21 arrazakeriaren aurkako nazioarteko eguna da. Baina orduan, zer deitzen diogu kultura antiarrazista? Zer da komunikazio antiarrazista? Gizartearen parte diren komunitateen aniztasuna, arte eta espresio kulturalaren bidez, ikustarazten duen hori da kultura eta komunikazio antiarrazista. Horrela identifikatzen dien artista eta kolektiboei, ahotsa eta agentzia ematen dien hori. Privilegioen gainean hausnartzen duena, zuritasunari eta bertatik eratortzen diren diskriminazio sozialei kritika egiten diena. Aniztasunaren balioa azpimarratzen duena da kultura eta komunikazio antiarrazista. Eta bai, kulturak eta komunikazioak antiarrazista behar dute izan. Hartu tarte bat eta galdetu zeure buruari ea zein kultura kontsumitzen duzun, zeinek egiten duen entzuten duzun musika, noren hitzak irakurtzen dituzun, zein artista ezagutzen dituzun eta horiek nola ezagutu zenituen. Horren arte...